Otsailaren 21 Ama Hizkuntzaren nazioarteko eguna dugu. Munduan ama hizkuntza asko daude eta gurean ere asko daude bai. Euskara, gaztelania, ingelesa, urdua, arabiera, bereberra, kitxua, txinera, wolofa, katalana, galegoa. Hainbat eta hainbat hizkuntza ikus ditzakegu Arratiako bigarren hezkuntzako institutuko marrazki hauetan ere. Izan ere, elebidunak ez ezik zenbat dira gure eskoletan eleaniztunak diren ikasleak. Gazte hauei hitz egiten dituzten hizkuntzak panpinaren irudian kokatzeko eskatu diegu, eta begira. Ara, izugarrizko aberastasuna eta aniztasuna dugula erakutsi digute. Askotariko gorputzak dauden moduan, eleaniztasuna era askotara bizi dugula erakutsi digute. Non kokatu dute hizkuntza bakoitza? Hauexek begietatik sartu zaizkigun aukera batzuk. Hizkuntza bat bihotzean, bestea buruan edo eta hanketan. Bi hizkuntza edo gehiago izan ditzakegu bihotz erdibituan. Hizkuntza bakarra ia gorputz osoan eta beste bat eskuetan. Bakarra sabelean. Zein da zure aukera? Eta euskara, non kokatuko duzu? Euskara bihotzean eta ahoan.